Bonbilla txuriak kalean, egu berritan zen. Ni arronago une honetan, nire aguan ikusita hor Euskal Herria zeugaz badeko, oraindik horren beste zor. Zeren euskara maitatzen dozu, bera da biontzat altxor. Irrigorria izan daitela, imerantzeat ere motor, Dimarentzat ere motor. Ez, komentetan, ezta? Bakizue dimene euskara batzorde bat badagoela, ezta? Eta, azkenen urteetan, hainbete ekintze eta bagabiz egiten, desgraziz be, leizte dime, herri euskalduntzeta eta badeko gume, hemen bandillo euskara batzorde baten beharrean gauz, ezta? Eta, igaze izan, diagnostiko bat herri mailan bertako gabeziek eta ikusteko aurrera begire, eskolan agaz, euskara batzordeak parte hartu duen. Eta ikusi izan, zelan, badoz lehutzunean diek, ezta? Herrien euskaraz dakienak asko eta asko izan arren, neko laro eta marratik gora, erabileak ero asko egiten dagoela, bera, ezta? Ez dago importante bat da, transmisioa umeantzakoa, ez da arazo hor bakarrik, ez da, horien igual, heldu ikas arazo hori dugu, umeak azutekaz baino. Baina, umean kontutik hasi badana ez euskaldun duten, horren transmisioari buruz da, no paso du umeak az denpora asko eta asko, hortxeak ez da. Gaur dugu marrutxuet bere esperientzitik kontakozku horren transmisio horret duen garrantzie, zelan hori sentimendu horrezlan transmitidu bat diren, eta, ia purka-purka herri euskatu dut guazek, beroko transmisioa beroko generazio notaz. Bai? Alaitasuna eman zuri, bueltan berriz jaso. Gaixo zinen, baina zinen kutxuna gure paliazo. Bizar begira esan nahi nizu jendena, esan nahi nizu dana, desioi sakonena, ala inoz ez esana, zerbakarrik izilena, ala berririk onena, desioi sakonena. Itxilarekin putxera
al pagar.